Mikel Zabalza naiz, sama esate diate eta tatuatzailea naiz. Ni berez Rosadiakoa naiz, baina 7 urte hola inguru daramatza Tatarrabian, neska Tatarrabiakoa zen eta oso horretuta zegoen, nire etxe bihurtu da. Zortzi bederatzi urte inguru daramatza tatuatzen. Orain dela 4 urte estudio bat ireki nuen, Gazteru plazan, Castle Tattoo daukan izena, eta bertotik hemen lagun lanean. Mota guztitako tatuajeak egitea ditugu, estilo guztitakoak, realismoa, tradizionala, neotradizionala, koloretakoa, txuri beltzean egindakoak, dot work, black work, maoria danatik egitegu, baina batez ere ezagunak egin gaituen estilo igual neotradizionala da. Tradizionala oinarritutako estilo bat. Estudiora jendean hitza etortzea, danetik, edade guztitakoak eta gainera Euskal Herriko herri eta leku ezberdinetatik, provintzia ezberdinetatik etortze dira tatuatzera. Tematik aldetik ere bai tatuajetan nahiko erlazio handia daukan euskal kulturarekin, mitologia edo bai historiarekiko tatuajeak edo tematika daukaten tatuajeak askatze dizkigute. Bakizue hemen espero zaituztegula, aukera dagoela edozeinekin euskeraz egiteko. Estudio euskaldun bat gara, atetik sartzen zarenetik, ateratzen zaren arte euskeraz egin dezakegula eta hemen espero zaituztegula.